noraez edo desorientatuta uzten gaituen sistemak bere mapan onartzea baino importanteagoa litzake botere gune propioak sortzea. Horrela, sexuafektibitate eta politikagintza disidentetatik artikulatutako zaintza sare komunitarioak indartu behar ditugu. Bizitzak erdigunean jartzea ez dadila eslogan insustantzial bilakatu. Bai, bizitza antolatzeko beste egitura batzuk sortu nahi ditugu. Elikagai bankuak, maizterren sindikatuak, elkar laguntza sareak. Trasmari kabel hori, ekainak 28ko paseo koloretsu bat baino, askoz konplizitasun politiko gehiago eman nahi diogulako. Trasmari kabel hori, ongi kapitala!